Senideok, abuztuaren azkenak Harritoketako Andre Mariaren 9. urrena egitera gonbidatzen gaitu. Ongi etorri guztioi. Aurtengo 9. urrenean Maria gure amak dituen bertuteak gogoratuko ditugu. Bera bai da guretzat eredu eta beraren gandik ikas dezagun gure santutasun bidean aurrera egiten berari laguntza eskatuz. Lehenengo egun honetan Maria Jainkoa ganduen maitasun handia gogoratuko dugu. Hasi dezagun Eukaristiaren ospakizuna zein gozo eta eder abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Jesus jauna, egiaren eta graziaren betea zarena, zuregana jotzen dugu orain, errukiaren eske, gure bihotzak presta ditzazun Eukaristia ospatzeko. Jesus jauna, aitare gala garamatzan bidea. Erruki jauna, Jesus jauna, herri guztiak argitzen dituen egila. Kristo erruki, Jesus jauna, mundua eraberritzen duen bizia. Erruki jauna, erruki dakigula Jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, emaguzu zeure zerbitzarioi gorputzarimetako osasuna eta Maria beti Birjina doatzua laguntzaile dugula, atera gaitzatzu bizitza honetako ilunaldietatik eta eraman zeruko zoriona gozatzera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. San Paulok apostolua Korintoarei egindako lehenengo gutunetik, senideok. Espirituak dena aztertzen du, baita Jainkoaren barrena ere. Nork ezagu dezake gizakiaren barrena, bere baitan duen giza espirituak baizik? Era berean, inork ez dezake Jainkoaren barrena ezagutu, Jainkoaren espirituak izan ezik. Eta guk ez dugu munduaren espiritua hartu, jangoikoagandik datorrena baizik. Honela, jangoikoak eman dizkigun doainak ezagut ditzakegu. Gauza hauek ez gara mintzo giza jakinduriak irakatzitako iskeraz, espirituak irakatzitakoak baizik. Espirituaren gauzak espirituan hartu duten gizon emakumeei adieraziz.
Giza maila ustez, gizakiak ez du onartzen jainkoaren espirituari dagokiona. Ez du zentzurik berarentzat eta ezin du ulertu, espirituaren argitan bakarrik azter daiteke eta. Espiritua duenak dena juzgatzen du, bera ordea ez dezake inor juzgatu. Izan ere, nork ezagutu du jaunaren pentsaera, nork irakas diezaieke, guk hala ere, Kristoren pentsaera dugu. Jaunak esana. Haserre gaitza eta ongi naiz betea. Ona da jauna guztientzat, gupidaz betea bere zorkari guztientzat. Bedenkatu zeure fededun. Aipa bezate zure erregetza ospatzua, mintza bitez zure ahalmena. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aita zuri Aldi hartan, Jesus Galileako Kafarnaun hirira jaitsi zen eta larun batean jendeari irakasten zion. Txundituri zegoen jendea haren irakaspenaz, nagusitasunez hitz egiten baitzuen. Bazen sinagogan espiritu gaiztoren menpe zegoen gizon bat eta oihu bizian hau zioen. Zer duk gurekin, Jesus Nazaretarra? Gu ondatzera alator, bazekiat norra izen jainkoaren santua. Jesusek gogor erazu zion, isiladi eta atera gizon horrengandik. Deabruak jende artean lurrera bota zuen gizona, baina bat ere kalterik egin gabe atera zen harengandik. Ikaraturik gelditu ziren denak elkarri galdezka. Zer da hau?
Nagusitasunez eta indarrez agintzen die espiritu gaiztoei eta hauek atera egiten dira. Jesusen entzutea herrialde hartako bazter guztietara zabaldu zen. Jaunak ezana, Harritokietako gure amatxoren 9 urrenari hasiera ematen diogu gaur, eta aurten bere birtuteak kontenplatuko ditugu, hausnartuko ditugu. Gaur bere jaingoikoarenganako maitasuna gogorazten dugu. Eta dudarikan gabe Maria dugu hortan modelu. Bera da graziaz betea, berak ez dauka pekaturikan, eta Mariak beraz Espiritu Santuaz betea dago, jainkoaren maitasunaz betea dago, eta bere bizitza guztia izan zen jainkoa maitatzea gauza guztien gainetik. Hori da guretzat ere lehen da biziko agindua, jainkoa maitatzea gauza guztien gainetik, baina guretzat zaila da, gu pekataria gea, gu pekatuaz zauritua gaude, eta naiz da alegindu, guri kostatzen zaigu jainkoa gauza guztien gainetik maitatzea. Ze gure bihotza askotan mundu ondako gauzei juten zaio, juten da, lotzen da, pertsonei ere bai, eta konturatu behar gea, lehen da bizi gure bihotza jainkoari begira eta jainkoa maitatu behar duela. Askotan pentsa dezakegu baita ere, jainkoa maitatzen baldin badegula gauza guztien gainetik, karo, maite ditudan pertsonak, ingurukoak, gutxiago maiteko ditut, hori ez da horrela, bi ekibokazio bada, hori ez da horrela. Jainkoa maitatzen baldin badegu bihotzez, Mariak maite izan zuen bezala, dudarikan gabe gure inguruan, gure familikoak eta ingurukoak, lagunurkoa askoz hobeto eta gehiago maitatuko dugu. Hori da agertzen diguna Mariak ebai. Mariak dudarikan gabe jainkoa maite du gauza guztien gainetik, jainkoaren zatzen bere bizitza eta bere bihotza eta guztia, eta horrek eramaten du gero lagunurkoa eta inguruan dituena maitatzera. Jesu Kristo, dudarikan gabe, jainkoaren semea, eta Jose, eta gero handikan aurrera inguruko guztiak, eta gu ere bai, gure ama da Maria. Eta orain zerutikan ere, Mariaren bihotza jainkoarekin dago, baino guretzat da baita ere, guretaz dago prekupatua Maria. Kanaango estaietan bezala, estaiaietan, zenar emazteak ardogabe gelditu zian, festa bukatzeko peligron, eta Mariak behar hori ikusita Jesusi esaten dio, ardoa bukatu zaie, eta Jesusek lehen da biziko mirari hori egiten du, Mariak eskatuta. Festak jarrai dezan, zorionak jarrai dezan. Eta gaur ere, guk Mariari hori eskatu behar diogu. Maria, emaiguzu jainkoaren maitasuna. Ze hori da guretzat ardoa, behar dugun ardoa gaur. Jainkoaren maitasun hori, jainkoa maitatzea, bihotzez. Eta hori eskatu behar digu, eta hori nahi du Mariak guretzat ere, eta hori ematen digu. Jo dezagun, Mariaren gana, bere ejemplu hori ikusiz, eta bere bitartekaritza hori kontutan izanik, maitasun hori berari eskatzen. Hala izan dadila. Begira diezaiogun Kristo gure jaun errukitsuari eta eska diezaiogun, harritokietako Andre Maria bitarteko dugula, lagun diezegula gure beharretan. Egin dezagun otoitz jaungoikoaren Eliza Santuaren alde. Sinismenean zaindu eta gorde gaitzala. Eska diezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun, egin dezagun otoitz herri guztietako agintarien alde. Gure jaun eta jainkoak guztien gogobihotzak bere nahiaren erara erabilditzan, denen pake eta askatasunerako. Eska diezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun, egin dezagun otoitz Kristorengan sinisten ez dutenen alde.
Espiritu Santuaren argiaz beterik, hauek ere salbamen bidean sar daitezen. Eska diezaiogun jaunari. Elkar maitate zaur, egigun otoitz. Egin dezagun otoitz edozein beharretan estu eta larri bizi direnen alde. Jainkoak guztiei lagun diezaiela, eska diezaiogun jaunari. Elkar maitate zaur, egigun otoitz. Gure iesleku eta indar zaitugun jangoikoa entzun zure Elizaren eskariak eta emaiguzu zure bihotzonez fedez eskatzen dizuguna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu arren jauna eskaintza honekin batean zeure herriaren otoitzak egizu zure semearen Ama Maria doatzua otoitzean lagundugula ez dadila inor gelditu bere asmo onak bete gabe, ez da bere eskaria lortu gabe ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin eta espirituarekin gora bilotzak eskerrak jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea jauna eta guzti zantu. Jainko algustedun beti ere korri. Eta zu bedinkatzea eta gorestea Maria beti Virginia doatzuaren oroipena ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra. Eta virgintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia, Jesu Kristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure onditasuna goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospea adoratzen, goiko indar eta serafin doatzuek zuri auspez agur egiten, ostazun berak bai ditu zerutar guztiak elkartzen, onar ezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotzak.
zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek gure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak zaldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, ondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, dunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Zangogoan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, zangogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Eta gaur gogoan ditugu, Jose, Mariano, Maritxu, Juan Jose, Manolo eta Ana. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizki guarren guztio betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gore zeitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe kanta ezagun. Gure aita, zeruetan, zerana,
Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta giztietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak maiontara deituak. Hauna, ni ez naiz inoz nire etxean zertzeko, baina ezazunez bat eta zendal naiz.
Egin dezagun otoitz. Zeruko sakramentuak harturik zure bihotzonari arrenka eskatzen diogu jauna, Maria Virginia doatzuaren oroitzapena pozik ospatzen dugunok, izan gaitezela haren antzera, salbamen misterioaren zerbitzari leial. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Edenka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, espera.